Horiek dira hemengo soinuga nagusiak. Atearena eta telefonorenaz. Telefono hartetan eta ateare hartetan, hola. Ez da egunerokotasun, beti pixkat desberdina da eguna. Hartetan pasai hainit, batzan gauza hainitz kudatzeko, eta beste egun batzuetan lasaiago, jende berri gutio, hala da. Kantuz ari naiz baina erranen didazue. Kantuz ari naiz baina zertako ariote. Guk hemen erizainek egiten dugu lehen itzordu hori. Hartzen dugu guti gora bera horren bat pertsonarekin. Esplikatzen digu zenako diten denunat, ze zailtasun dituen. Ebaluaketa bat egiten dugu eta gero elgarrekin ikusten dugu bere galderaren arabera nola erantzun, zer erantzun ekarri. Denak biltzen gira aktivitate baten ingurian, baina aitzakia da ere kontaktuan atxikitzeko, eta ikusteko huntsa diren, eta gauzak egiteko gai direnez, eta erritmo baten atxikitzeko, zenta beste batzu eritasun batzuekin erritmoak aize, batzuk ez dute erritmoik, batzuetan egoten dira hoean, eta telebista intzinan egun guziz, eta egun guzia. Eta hor baden bada zeit aktivitate bat, eta zeit ikasten dute ere, hor esukaldatzen ikasten dute eta laguntzen dugu, menuak egiten, budjeta batekin, eta horiekin egotea, eta ikustea huntsa direnez. Eta kalakan hartzea eta giro gozoan. Lekukotasun hori nahi nuke baliatu, Garrasiko CNP-ko Kati eta Vuzlo medikoa eskertzeko, zeren eta hitzak atseman dute, bide susenean behiz ezartzeko, eta hainitz lagundu naute azken urte horietan. Izigarri untsa biziniz, ene tratamenduarekin, ene bizia normala da. Xantza ukan dut zeren eta ene familia, adiskideak ene ondoan egon dida momentu zailagoetan, eta ene lana ez dut galdu.